Gamerauntxira! Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Arratzalden guztioi, ongi etorri Gamerauntxiaren bosgarren denboraldiko 25. atalera. Saio honekin guztira 123. atalera iritsi gera. Eta, beti ez dela gogoratu, astelena arratzaldeetan Gamerauntxiaren Twitch kanalean, arratzaldeko 5:00 aurrera zuzenean grabatzen degula irratsaioa. Horren ostean, hurrengo aste artean, gauko 12:00 aurrera entzun gaitzezkezue naiz erratian. Eta, zuzenean ez ikusteko zein entzuteko aukerarik ez baukazute, betiko plataformetan aurkituko gaituzue. iVoox, Pirtue, YouTube, Spotify eta bestean bestean. Beti ezala komentatu baita ere, Gamerauntzia komunitatari berri izateko eta aipatzen ditugun albisteetan gehiago sakontzeko gamerauntzia.eus orrialdea daukazutela. Eta baita ere, Gamerauntziaren Telegram taldea, jada jende pila bat gaudena. Gaur, Damian ez dago hau, ikusten dezuten bezala. Lander bai, eso Lander ratzaldeon. Hau, barratzaldeon bai. Eta amendik Damiani zorionak eman, eta baita berbikote Mariari ere, beraien bigarren alaba jaio delako, laia. Eta disfrutatu ezala bideojokoetatik opor txiki batzuk, eta orain alabaz disfrutatzera. Landarrek idatzi zean, gidoien, nik ez nekien, hau existitzen zela, baina gaur Marioren eguna da, ze martxoa gamar, martxoaren MAR jartzen da zut eta ero amar Mario hartetzen da. Eta, Nintendok zerbait egin dula gauza handirik ez, baina detaieren bat euki omendu ez, Lander? Bai, ez da izaten olako egunik potentiena Nintendo entzategiz izan, naiz eta Marioen egun ofiziala dan. Baina, normal nintzen da da, olako, atzera begire jarri, eta igual bidizeren bat edo beste argitaratu, Marion joku sarrenak, edo ospakizun baten. Oingoan ikusi dutena gaitzik, Nintendo Music indartzen ibili dire, dala Nintendo Switch Online arpidetxe zerbitzuen, musika zerbitzu ez, soinu bandan arpidetxa hori dekiena. Eta ikusi dutena gaitzik indabena da hori, Super Mario Bros. 3 soinu bandi egitzu, eta gero horregaz batera eta beste bat jokun soinu bandakaz, olako montaia baten abestizena. Eta askoz gizago, suposatxe dut ospatuko da bela, ordu mundu osoko herrialde ezberdinetan, euren modure, baina ez dut uste Nintendo aldetik ikus askorik ingo da benik, Baina, detai etxoa hor geratzen da anekdota, mundu guztiak ezautzen du pertsonaia batena. Lander, zei dutzen zaizu albistetara jotzen bateu? Baina, etxi bai. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Gaur komentatu du Damianen aurrera bigarrena jaio duela, eta baitare komentatu aur baten jolasa, nik uste eta aurrak zein zigula ez, lehenengo aldiz ikusi genuenean Death Stranding harritu gintuela. Eta Death Stranding bilaren aurkezpena izan dugu bargabean, gizkizpana Lander, ze goizean gaur ikusiet eta informazio pila bat zegoela. Eta, azken finean orain dela denbora bat anuntziatuta zegoen Death Stranding bia, baina, bargabean aurkezpen bat izan dugu, trailer berri bat erakutzirik, azken finean azoka bat izaten ari da, SXSW, South by Southwest izena duna, bertan Hideo Kojima junda eta aurkeztu du, azkeneko trailer erraz nahiz atrabitzen zaten, baina trailer potolo bat, eta iragarri du zein izango den jolas honen kaleratze data, izango da ekainaren 26an, 2008koan, beraz, esango nuke ez dela hainbeste denbora falta. Eta, saga honetako bigarren edizio izango du, Sam Porter Bridge, gogoratu protagonista mantentzen dela. Eta ikusi dugun trailer horretan, nahiko luzetxoa dana, 10 minutu ingurukoa, pasatxo uste diala. Tipat, nahi gogoratzen dit, lehenengo Death Strandingatik atera zuten trailerra bezalakoa, historiako zati asko
agertzen dianak, ez du kontekstu ondo bat ematen historia zergatik jun behar duen guztiz ere, spoiler batzuk egon daitezke, baina bueno, nola ez daukezun kontekstu sakonik, ezin hainbesteko spoilerra izan. Bueno, hori jokuen zierbe pasatan da, ezta? Bai, hori ere bai. Eta, bueno, ikusi ditugu hainbat aktore berri etorriko diala seriera, leno aktore famoto pila bat zauden, batzu mantentzen dira, beste batzuk ez dira hainbeste antzeman, eta berri batzuk itzen zaizko, beraz, ematen du Kojimaren Death Stranding zan superprodukzio hori, oraindik superago izaten nahi dela, ze da olako jende gehiago. Kurioso izan da, Nick Lander, egia esango izut, Metal Gear Solid batean bere garaien ibili nintzen, Metal Gear Solid 3 ikusita daukat, gameplaya, baina ez dela ez naiz Metal Gear Solid, eta bostean ere ibili nintzen, egia. Baina ez naiz oso zalea, baina baki keinu batzuk egon diala, eta bat ezagutuet, bukara aldera bandana buruan jartzen dunean. Kurioso da, Kojimak, bueno, ez da kurioso, ez Kojimaren saga bat da, baina ja da bere eskupean ez dagoen saga bat, ez? Ez dakit gehiago egon dian zaik, alako mentziorik edo. Momentu baten olako, monstruo edo jainko gigante, erraldoi horreri, Metal Gearran burue jartze dala espazio ontsi modukoa dekila, joku barri honetan, baina Metal Gear Rexen burue da, eta zuzenin ikusten dalako meka arteko borroka bat dagoela, ez da, gitxi gora bera, ez da zehazki hori, baina bai, keinu oso nabarmenak dauz, nahiz eta Metal Gear estan zuzenin aipatuko. Baina, bueno, alde batetik politxez, claro, Kojimak Konami itxibanetik, edo bota dotxinetik, Metal Gearra ez dago apenas, aipatu bere elkarrizketetan, apurut alboratute geratu da. Eta egiz izan, posgarrizia ikustie bentzet, zer badeko la ondino, saga horregaz, urte pila gonda horretan lanien, baina gaizki bukatu biela esan leike. Osak, posgarrizia esan lehintzat bentzet olako zer ikustia. Nik imaginatzen dut, ez da Kojima zautzen, baina artista bat dela jakinik, beti izango dula bere barrenean tristetasun puntu hori berak jaiotzea mantzion saga eta infamatu gintzuen Metal Gear horretan lanen jarretu ezin dula, ez? Eta gainera ezin dula, bai, orain keinu batzuk egin dizkio, baina esplizituki ezin dula mentzionatu eta bar. Nik uste hori pena hori izango dula barruan, eta, bueno, alako keinu txiki batzuekin saiatuko dela espresatzen. Pena bat esan duzun bezala, Konamik, bueno, orain justu remakea esaten dugu, Metal Gear Solid Delta, Snake Eater, baina bestela saga hori kasi, ez da esango hilda dagonik, pero oso hotz geratuta dagoen saga bat da. Bueno, Konami bera hotz geratu zelako, bai, hori da. Basi dire mugitzen, Silent Hill bin remake, Metal Gearren remake. Baina remakea dia ez dia zerbait berria. Bai, Silent Hillen badeki, beste proiektu pare bat, barrizek. Suposatxot Metal Gearregaz behingo da bela. Zer, Castlevanian zurrumurren bat edo beste egonda, baitxe. Eta suposatxot hori dela resin, azken finien Netflixen anime telesaie dekogu gaur egun injernaiko txugaz. Orduen, bueno, Konami berpizten dabil, baina ez dut uste Kojimagaz, edo bentsetesteko itxurarik, harremana bereskuratzeko asmori dekienik, Ia sorte apur bategaz pasetan dan, eta igual ez joku barriren bat, baina zer ikusten dugun Metal Gearrena Kojiman aldetik. Baina momentuz argita garbia, Death Stranding egaz topera dabil, hori Ahsoka hau, Southwest hau, ez da bideojokuen Ahsoka bat, berez zinemari zuzendutako Ahsoka bat da, eta orduen Kojimantzat hortik igarotxe izen da, kristona. Ze, beti izen da, oso zinemara lotute egondan bideojokun garatzaile bat, askotan ikusi zen jako filmik zuzendu gure izen dauzela. Eta orduen alako nondutik paseti, bere joku erakusten, edan aktore ezagunez beteta, eta zuzendari pare bat bai, hortik George Miller eta, bueno, harinekoan Guillermo del Toro agertzen ziren, eta horretan apatzi berantzat, izugarrez izen behar da, zalantzari parik. Bai. Bueno, pixat jokora itzuliz, Death Stranding bi, trailerra, oso luzea da, gauza pilat ikusten dira, ematen dunez antzeko proposamena izango dela jolas honena ere, lehenengoarekin alderatuz. Bakarrik, lehenengo estatu batuetan kokatzen bazen, kasi Islandia ematen zuen
estatuetan, orain Mexikora zentzute zahaldu bertzula historiak, hainbat tokitan desertua eta ikustitu, baina gero, iruditan agertu dira mendi oso altuak elurrakin eta bar, hortaz, ematen du alako mix arraron bat izango dala. Ni partikularki, Mexiko ez dut ezautzen, baina Mexiko entzuten detenean elurrezko mendiek ez ezki burura etortzen. Egongo dira, seguru ezki. Baina, Eta bai estatu dautana izango dela Mexikon, edo estatu batutara begulteko dira? Claro, hoxe ez dakit horren inguru. Osea, lehenengo trailerra erakutsi zutena gehien bat Mexiko ikusten zan, ze desertua eta bar. Baina, egia da, igual estatu batuak sartze dituzte. Ez dakit egia zen. Bueno, esan dugun bezala, lehenengo trailer aurkeztuta zegoen, 2008an, lander geizkiz banago, zean izan zen, ez? Game Awardsetan udako, bagintza dakit, Geoff Nightlin show hauetako baten izan zela. Bai, Keilin showen batean, bai, usto bai, enazko horatzen Summer Game Festen izan zen, edo Game Awardsetan, baina hori 2008 ja aspaldi, ez? Urruntxo geratzen dela. Bai. Eta, trailerraz gain jakin duguna, eta nik uste nahiko logikoa dela, Kojimanen jolasako izaten diala. Hasiera batean PlayStation 5-eko esklusiboa izango dela, lehenengo Death Strandingare horrela izan zen, eta urte batzutara, titulua iritsi zen bai PC-era eta bai itare Xbox-era, beraz. Gure irudipena da, antzek errepikatuko dela, ez, gauza berdina, hasiera batean PlayStation 5-erako esklusiboa atera, eta denbora batera itzuliko dela, pasatuko dela PC eta Xboxera. Beraz, PlayStationa daukagunok disfrutatu halko dugu lehenengo, eta aber zeateatzen den. Denbora esan duten bezala, ekainera arte, itxoitea, 3 hilabete pasatxo, eta ni bentsat, lehenengoa izugarri gustatu zitzea dela, izango da, lehenengo egunetik erosteko jolas bat, Death Stranding bia. Bitxu. Nik uste dut alan dabe, justo beste plataformetan berandu hau etortzi, ez datorela txarto, ze ikusitzen lehenengo jokuek zen eukiban Director's Cut bat, hobekuntza handizekaz. Metal Gear askok, ez danak, baina askok bai eukidabez baitze beste hobetutako hainbat bertsino, berandu hau. Orduan nik uste alde batetik, hobeto dala, itxaloti eta bertsino, behin betiko bertsino hori jasotzi, Baina, ondo, 2005ko jokuetako bat izan da, Death Stranding bi, orduan, bai estatzia urten jasoko dugule, eta tigazta dana basan garaize. Eta seguru nau, datozen jabetietan, trailer gehiago, bidizio gehiago jasoko duguzela, ze Kojimak beti trailer pia atraten deuz. Honek 10 minutxo iran deuz, Metal Gearren asko moduen, Death Strandingen asko moduen. Baina seguru beste Director's Cut trailerrak jasoko duguzela, beste diseño bategaz. Eta iaz lan otero jokue, bentset oso itxuruna deko, baina betikoa, soineko zalantza asko dauz, soineko ez dakigu zehazki nondik doazen tiroak, zer paseko da, gameplay aldetik zer karreko da ben, orduen ia. Nobedaderen bat sartu horreko du, nik uste Kojima sartuko dula. Ja, nik hori, lehenengoan apurbet jolastu hot, baina adibidez, ontzi hori dinotena Metal Gearran buru izango zana, hori bai bada barriz ez da, edo bentseten ez tegot ikusitxe. Lehenengoan zalantza haukat ontzi hori bera, edo antzerako bat agertzen da gameplayaren puntu batetan, baino da simplemente oso puntuala, kasi anekdotikoa agertzen dena, ez da izatete, ez da ontzi hori sartukidan edo antzerakoa da. Baina, desde logo orain ematen duen protagonismoa ez dauka, ez, hori seguro. Ni betzat postu egin dit eguna, jakitea hain gertu dagoela, eta ez dugula asko itxo egin beharko. Eta, itxura hona dauka, jolasak egia esan. Grafikoki salto bat egon dela ematen du. Gero landerrek esan duena baita ere ez, demora bat beranduago ateratzean ordenailuetan da, baita ere salto batekin etortzen da. Lehenengoakin ala gertatu zen, PlayStation 5-ekoa baino kalitate hobeagoan zegoen PC-koa, beraz.
Horta... Hemen norbaitek aipatzen dugu txatien, ziurrenik Metal Gear ikonografia erabiliko dabela, Metal Gear Solid 2 estiloko kritika bat deitzeko. Seguru baietz, Kojiman estiloa da. Bigarrenan inban, eta lehenengoan be bai, baina bigarrenan batez kritika hori, gizarteko kritika hori, eta asmatu eman guztiz, gaur egun ikusten gabezen moduen. Eta zelan, ze kontakizun dakarren, Death Stranding bi honek. Desde luego, horrela zamerkoa nuke, gaur egungo politika ez sartuko gai horretan, baina mundu mailako politika ikusita, kasi izan daiteke Hideo Kojimaren alako bat dala. Historian rebesatu eta alako hor bat dala egiten, kasi. Betiko lez, bere joku dana dirolako. Death Stranding 2 ekainean, disfrutatzeko moduan, eta jokatzen dugunen ekarriko dugu analizi bat. Hori da. Beste ezusteko politxo bat jaso dugun egunotan da Tony Hawk barri edo erdi barri baten iragarpena. Skaterrak oin hilabete batzuk aipatu ban, bere sare sozialetan joku barri bet datorrela, Tony Hawkena. Eta, azkenean baiestatu da, Tony Hawk's Pro Skater 3+4 izango dela, Activision taldien eskutik zelan ez. Orduen, skaterran 3. eta 4. jokuen berregit izango da bilduma moduen. Eta baiestatu da benagaitzik ustailaren 11an jokatuko dugu. Ez da izango eurreko Tony Hawken Batgame remakeen arduradunek izan zirenak, ez dira gongo nenkargo hartzen, Vicarious Visions. Horren ordez, Iron Galaxy Studios taldi arduratuko da, remakeek sortzi ez. Eta zelan ez, bi joku mitikoatako kokalekuek, skaterrak, misio orokorrak, eta zelan ez, soinu banda mitikoak errepikatuko dabe. Orduen, aireporture, Los Angelesera, institutora da unibertsitatera, hainbat toki mitikotara buelteko gara. Betiko moduen, oso jokagartasun arkadiegaz, hainbat trikimailu eta misio betetxeko. Eduki barrizek agintzen da bezganera, betiko skaterrak egongo dire, baten bat falta dan arren, hor margera eta olakoak aipatzen dire, eukida bezan lio gaitzik. Baina, skater modernoak, gaur egungo skaterrak, eta beste abesti barri batzuk egongo ditzela aipatzen da. Batez usteot, diseño berezizen aldetik ikusko duguzela horrek. Baina, zuek egon lasaiz, Motorhead eta lakoak, betiko lez, entzuten jarraitxiko dugu, trailerra horregaz hasi dabe. Nik uste 3. kantarik mitiko negaz, Ace of Spades egaz, eta egizan oso itxurona daiko, Ze berrikuntzarik esan guratxuna atal tekniko aldeti dator, grafikoak guztiz berregin jabez, hor ikusten az, modeloak, testurak, danago itxi bera, osorik sortu dabe, 2000 urteko eta 2002 urteko joku dizela uste originalak, asko pasea ez, urte asko pasea hor dutikona, eta jauzize oso nabarmena da, batez be, argiztapen aldetik, ikusten da hor, hainbat kokalekuten zelan jokatzen da argiztapena gazta holan, eta oso itxurona deko. Baina, tamalez, gauza negatibo edo oker bat dakar, ze, klaro, Tony Hawk 4 berezitxu hau esan, bestin aldetik, ze, Tony Hawk zarratan orokorrien ziren kanpainako misioak, alako 2 minutzuko partida laburrek, nuen eukitzen duen denporie, hainbat misio betetxeko, ez? Igual partida baten bakar bat betetzen duen, beste batzuten nahi zen eskero, ali zen eskero, 2, 3, 4, aliberien, ez aukera hori mote dutxun. Baina laugarrenan egitura hori apurru eta aldatuen bien, formulatik alden duen ziren, eta jasan modelo azke bat, nahi beste denpora aukitzen duen kokalegu esploratzeko, misioak apurruet landua begote ziren. Baina itxura batien, ondino ez dut zabela guztiz baieztatute, baina hainbat edabidek aipatu da benagaitzik, Tony Hawk 4 remake hau izango da gehiza aurrekoa moduen, sarra moduen, hau da, 2 minutzuko partida laburrek eta listo. Orduen, jolastu lekela pantalla leku mitiko horretan formatu honetan, seguru baietz, baina jazta Tony Hawk 4, ez da? Orduen, hainbat kritika egon dire salin aldetik, baina, bestela, esan bierda oso itxurona dekola, Ganera, multijokalari berritu gazator, online jolastu izango dugu, beste 7 lagunegaz batera, osake hori itxela da. Eta crossplay edo joko gurutzatu bekarko dugu, plataformatan jolastu izeteko alkarregaz, osake, txurretan itxel. Eta bukatzeko zelan ez, Create a Park editorie egongo da barriro, hau da, gure kokalekuek sortzen ibila izango gara olako, betxete originalatan sana blokiek erabilitze, skate parke desberdinek sortzeko eta alakoak. Orduan, oso itxurona da, espero gendun, baina posgarrizea zen iritzat 3. da, Tony Hawk 3 da sagako onena, zalantzari parik, lehenengo bizen
bidie jarraitzen baina nire ustez danago betute, manualak sartzen bazen, konboak eta luzetu alizeteko, dalako beste eduki parri asko gote ziren, bertako kokalekuetako asko diren hitzat mitikoenak, eta soinu bandi bai, orduen, itxel daudana. Eta ganera, Digital Deluxe diseinu berezize aurkeztu dabe, pertsonaia berezizik asetorko dana, adibidez Doomslayerra eta Revenant monstruagaz jokatzeko aukeri egongo da, orduen, alako gozatzuk egongo dire. Beti janek egon dela, Tony Hawketan alako gauzek, Darth Vader, Darth Maul, Spider-Man, pertsonaia pilo egote ziren joku zarratan, eta, untxe bideo horretatik jarraitzuko da bela emoten dugu. Eta, esan dugune, ustaiak 11an estreniko da, baina plataforma aldetik danatan ikusko dugu, ordenagailuetan, PlayStationetan, Xboxen, eta Nintendo kontsoletan estreniko da Tony Hawk Pro Skater 3.4 remake hau. Lander, hortik entzun dut, ez dakit egia dan, edo ez dakit 3.4 honetarako da, baina erauzi ezkero, ez dakit edizio berezia dan, edo premiuma, edo ez dakit nola ditzen dan, baina edizio berezia erauzi ezkero, joko barruan abesti gehiago dauzkatzula. Bai, hori da nik uste dut abesti barri segatzik dinoena, berez soinu banda klasikoa mantenduko dela, remaken, ez dakitza abesti danak edo baten bat igual lizentzia aldetik galduko daben edo, baina gero abesti barrizek egongo omen dire, eta horrek premium edizio honen barruen sartuko dabe zantzadanez. Bale, baina gutxenez, leheno zeudenak, ez da lizentzia arazo bateatik edo, horiek bertsio normalean egongo dira. Hori aguztu bai, azkenean totakari bat emoten dugu, abesti, lizentzia duen abesti zeri buruz, berbetan gauzela horren besteko garantziz emoti, baina Tony Hawken jokuetan beti zen dire oso mitikoak, euren soinu bandak, batez be Superman eta alako, joku zarratako kanta mitiko danak, beste oi hartzun bete ukibien joku honeri esker, eta mantentzi, soinu banda original hori nik uste dut ezinbesteko dela, bentset, ganorazko remake gure badabe. Beira, skatean zaleak, skate arcade, arkadean zalea diana bentsat, gauztaian daukate aukera pixatatzera, demoran atzerain, eta berain joko guztoko horien alako remaster batean disfrutatzeko. Bai, ganera posteko da, claro, Activisionek berez Tony Hawk 3 remakeen modu batera edo bestera esartzeko asmoa gonzan aspalditzik, bat gehi bildumiatara bienetik. Baina, claro, Activisionek ja horren beste jartzu gure ban Call of Duty esagie, eta bere estudio danak Call of Dutyra bideratu bazen, Vicarious Visions barne. Claro, ja danok itxaropena galdute egon gara, petxetak gendun noiz buelteko dire Tony Hawkegaz. Eta ganera goratzeote, lehenengo PC-ko berzino barik egon ginen, bat gehi bina. Gero hortik denbora pilo batera estrenesan lehenengo Epicen, gero Steamen, erdi astute ukibien, naiz eta port oso erreza izen. Eta, herrik uste zan Activision aldetik gainbera moduko bat. Baina, betxete moten dugu, ja berreskuratzen da bizela barriro. Eta posteko da saga mitiko honetara itxuli izena, osak egia Crash Bandicoot eta alako beste batzuk joku barrizik ikusten dazten garen. Nire partetik Activision apuntatu Burnout berria nahi dut. Burnout berria ez, Burnout 3an remasterra nahiko nuke. Ez que bitxo olakoak ze ondo funtzioneko bien gaur egun, Oso ondo funtzionatuko luke. Gaur egungo grafikoekin eta fizikekin da, baina, Bai, eta antzeko jokuk egon dire, Wreck Fest eta alakoa datuztez burure, gehiago zirela igual Destruction Derby modukoak, baina arkade lasterketa osoro horre egiturien, uste gaur egun, bai. Eta falta dan zerbait da, eta baita ere, Burnoutekin ere gauza harrina en parte esan dezuna, Tony Hawk zen jolasa zea zan, baina musika banda gazko pertsonalitatea handia ematen zen jolasari, Burnouten ere ala zan. 3aren kasua mentzat, niretzat, soinu bandak izugarrizko zea ematen zion pertsonalitatea, hortaz. Formula berdina ze izango litzake, errepikatzea, kasu honetan autolasterketa arkade baten. Eta nik uste ondo salduko luketela, ze jende asko gehala Burnout 3an leginak eta gustora hartuko genukenak, gaur egun hainbeste ez dagoen jolas genero bat. Arkadea badago, baina destrukzio hori eta zea, nik bentsat gustora erosiko nuke eta ibiliko nitzake, baina... Da, eta gara gaur egun plataforma gehizetu erantzeko aukeridek, azken finean, PlayStation da Xboxetik zine askorik urruntzen, baina gaur egun beste plataforma batzu dauz, beste modu batzuk jentik gana iristeko, eta ja berez baziren
sagarrak astatxuek, nik uste dut esartzi hori eta buelta bat emotie berez. Burnouten kasuen berez, edo eana da Burnout. Eakin aterazu, baina etzuen atea Criterion Gamesek? Paradise ez da, hori zalan bueno. ez ezagunena, baina hori berezeana da esango neke. Baina, bai, dalan dabe, merezi dabela, ekartzi barriro Burnout, azkenin Tony Hawken antzeko egoera baten dau eta ingurune berberetik datorrela zanleike. Aurrera goaz, ondo iruditzen batzun aritz, ze beste albiste interesgarritxu bete dakart. Igual hau niritzako dala gehiago bakarrik, beat'em up joku bateri buruz itxekin nahi dutxuet, Absolum deitzen dana. Segurunik ez duzu zagutuko, baina berez da Guard Cruise Games estudizioan joku barrize, zirela Streets of Rage 4 sortu bien talde berie, bera. Absolum honek hainbat berezitasun dekoz, beat'em upan ingurunien, zer roguelite elementuek biltzen deuz, alako combo sistema komplexu bet aurkezteko. Fantasizko mundu batera bideatuko dugu, Talam deitzen den munduek zagutuko dugu Absolumen. Fantasiaz eta bestelako beldur kosmikoaz beteta dauen erresuma erraldoi moduen aurkezten dabe garatzaileek. Eta, ondamendiko magiko baten hostien kokatzen da historizoa, Azra izeneko eguzki erregiek alako gerra bat edo piztu deu, eta rebeldien, iraltzabeldien talde bat dau, nun gu egongo gara bertan tartien, ez? Lau protagonista kontroleko duguz, lau protagonistak osatutako talde bat, betiko Dungeons and Dragons, ez? Hemen damen faltea puruete moteko beste zetasun batzuk, baina oiko taldi izango zana, horko mai joku honena, asti bat egongo da, ipotxa, gerlarize, eta proja edo rogue moduko bat kontroleko dugu zeroi talde honetan. Edozein kontroletak aukeri ditugu, bakotxa bere abilezizekin eta indarguniekaz, ez? Mugimendue, konboak eta bar. Baina bakarka do kooperatiboan jolasteko aukeri egongo dela moten dugu, lau pertsona guztire, osatute taldeu. Eta, orduen alako jokumota nahiko berezitzu sortzen da bezala moten dugu, ze Streets of Rage 4 nire asko guztiatela, aspaldi datzen eban analizize gemera utzian, beat'em up mekanikak bizi berritzu gure dabez. Orduen alako konboan eta objektuen sistema komplexu bete osatzen dabe, betiko kolpe simpliek, egongo zirena Cadillac Sandinosaurus talako jokuetan, purbet eurrera duteko. Eta orduen, japidizio antalerren irakutsi dabena gaitzik, alako eraso pila egongo dire, espatakadak naztetan dabez, astikerizek, rifliek, bestelako eraso berezizek, orduen emoten dugu zentsu horretan oso ondo gongo dela, batez be, beat'em upak beti, oso errepikakorrak ditizela konduten hartunde, beste buelta bat emoteko. Seganera roguelite mekanika horrek baipatu behar dire, orduen dinoie birjokarretasun aldetik amaigabi izango dela jokue, eta partida bakotxien hainbat bideren artien hautatu halko dugule, bakotxien duelu eta jasoera desberdinek ikusiko duguzela. Orduen emoten dugu betiko beat'em upan egitura hori edo, beste buelta atemon gure dutxiela, azken finien baziren oso birjokagarritasun altu eukitzen bienak, baina aldi berien errepikakorrak, ez? Beti maila barrinek ziren, maila motza ganera, nahizetan niri asko guzte, egize da, oso zaila dala batxetan bueltetie. Orduen Absolum honegaz, hori beste buelta horien bat emonei dutxia, jentie gati batute edo arrapeta ukitzeko, ez? Ganera, batu bierra, Streets of Rage 4 moduen, tal grafikoa oso ona dela, ikaragartze dela, eskuz marzutako spraitekaz, inguruniekaz, gana ikusten da aniztasun pila gongo dela, eta niri bentzet hori sustien arrapedoztia, eta kriston gogoak, honetan jolasteko, Absolum honetan jolasteko, laster esteneko dela dinoie, datarik emon barik, bentzet aurten ikusteko aukeri dikugun, eta prentsipez izango da PlayStation eta Nintendo kontsolatarako, eta baitxe ordenagailutarako bai. Txatean komentatzu norbaitek, Streets of Rage 4 oso otera haumentzitzaiela. Así que, aurrekoakin exitua izan bat zuten, konfidantza pixkat pentsatzen izango izutela, ez, Lander? Niri bentxe pila guztiaten aurrekoa, egize da hori, ez dela horren bezetan jolastekoa, gaur egun igual arkade makinatik urrun, edo, ez da Streets of Rage zela dan, Segan maigainiko kontsoletako sagi edan. Niri pila guztiaten, gero eduki pilo atalaten ibiziren, pertsonaia barrizekaz, bestelako espantzino txikizikaz eta erronka mailakaz eta holan. Orduen ikuste dut doten butik,
detala argitaletxie, baina badeki konfidantza maila bat Warcross Gamesen ganien, eta jo, kriston gogak ikusteko, zerrengo da ben, eta ia zelan evoluzioetan da ben, bite mapan mundu honek. Esan zu lau pertsonaia hongo diala, jokatu izango da kooperatiboan edo... Hori da, bai, taldeka jolasteko aukeri egongo da, 4 pertsona egongo dire ustot online jolasteko aukeri gazanera. Eta ganera, printzipioz, pertsonaia honek evoluzionatzen joango gara, bilezi berriziatez blokietan, armak, armadurak eta alakoak. Gero, uste dut, okerspan abilen, are pertsonaia gehiago egongo deizela, desblokietako edo erosteko, nau seguru. Baina, bueno, jokuek nahiko dinamikoa moten dut zentsu horretan. Ba, behira. Beiten apen zaleak zaetonak, Lander bezala. Eta pixat, kontzeptu mix berri batzu, rogueliteakin eta nahi dezuten aparatu, ba, behira. Atento egon, Landerrek ekarri dizue. Eta gainera, fetxa ez dute ezan, baina, bueno, laster izangoa, imaginatu zakeu 2008 izango gala, laster horrek hori izan nahi dula. Beraz, laster izango ez dute jokatzeko. Ba, bueno, hoi zian albiste nagusiak, alare albiste txiki batzuk bauzkagu, horrokaztetik batzuk gehatu zianak, eta Lander, Xboxekin lehenenga, ez? Bai, ez dakizu Fableen sali izaren aritz? Bai, bilin ditzen bere garaian denbora pixka, baina ia aztuta daukatz jolasan nola zane, eta ze historia nola zijoan. Ni lehenengo ni nintzen bat ez bere gara izen, bigarrena dino honena ala, baina ez dut askori probeso ditxarrez, ia noiz berpiztut ikusten dugu, baina, bueno, kontu da Xboxek badeko lasku hartien Fable barriz ez, agutzen gendun, trailerren bat edo beste ikusi zen dugu, baina azkenik, antzadanez ez da aurten, 2005 kaleratzeko asmoa egon zan Xboxen aldetik, baina 2006ra geroratu dabe. Alan dabe beste trailer bat ikusteko aukeri dugu, pre-alfa, aurre-alfa jokagarritasunegaz, apurot ikusteko lehenengo aldiz mugimenduen. Eta egiz izan grafikoki oso itxuruana deko, Playground Gamesena dala esan behar da, hau da, Forza Horizon eta saga honen arduradunek. Eta bueno, bertan ageri da, aburruete Fable barria honen mundue, egize da estetika realista hau batera igara dizela. Ize The Witcher 3 emon lehik ez da, ikusitxe bidizoak, batezen mustrak eta alakoak. Normalin Fable zarrak cartoon edo alako marraski bidizidunez, estilo nabarmen hau eukitzen bien. Baina honek alan dabe oso itxurona da, eta aurre-alfi izen arren, eta nabari da animazio batzuk ondin ez duzela bukatute, da alako kontuek, kriston itxurideko, atal teknikoan aldetik. Eta humore puntu hori be, igual ez da altzen Fable zarran mailara, baina badeko ez, hori dala garrantzitsu uste denik, saga honetan, betiko fantasiasko erdiaroko girotxo horregaz, baina aldi berien, oiarrari ostikoak emoten, eta... Horretik egin dut parre, justu xerpera dara momentu horretan. Eta izketaldi oso umoretsuek eta hori denan mantentzi lortzen badaben ikuste dut Xboxen jokurik interesgarrezenetarikoan aurrin gauzela. Hori, esan dutena ez, 2006ra etxaron behar dugu zoritxarrez, baina jazelan datorren Playgrounden joku hau. Bai, alde batetik esan duzun bezala grafikoki ikusten da, bai, grafikoki eta baita ere detai aldetik oso jolas potente izaten da, eta pre-alfa bat izateko are gehiago. Gero, Fablean nik uste garrantzitsuna izan dela beti jokarretasun azkain, baita ere historia ona izatea, hori ikusi beharko dugu gaitasun hori daukaten mantentzeko, eta aurreko Fablea zaukaten magia hori mantentzeko. Eta datari daukionez, 26ra atzeratzea, ona eta ana irutze zait, ze azken aldean Microsoftek jardun izan dan jolas asko ateratzen, data bat jarrita, eta zera, gezki atera izan dira, pulitu gabe, eta bar. Así que, behar duten desbaratu izatela, ze Xbox ez dago azken aldean, margen handirekin ez dabil. Ze jolas asko dauzka, ez diana batera ondo atera, eta bere oinarrezko, bere Xboxerako oinarrezko jokoak diana, beraz, ja pixatazi behar du gauza horiek zuzentzen, kalitatea mejoratzen, eta, bueno, Fable, ekarri behar bezu jolas hain mitikoa zure konsolari azira mentzat pilar, zutabe nagusi bat izan zana, ondo ekarri mesedez, ez ekarri erdeipurdiko produktu bat. Bai, eta egize da hori, komentu izan dugu,
azken aldizen emoten dabela barriro martxi bereskuratzen da bezala Xboxen aldetik, Xbox Game Studiosen aldetik, bintzet. Azken aldiko jokuek edo onak edo ganorazkoak izan dire, Indiana Jones, Above eta dalakoak, Forza Horizon post berabe oso naiz esan, argitaratu zanien. Eta bintzet, bueno, nabari da, ez, ja aldaketatxo hori eukin da bera, da euren jokuek zaintzeko edo apurek izau lantzeko asmoa dekiela, osea, que bintzet, posgarritzea, ez, Xboxen salintzat, Halo gaz bego zebera, Halo Studios hau sortu da beha, hainbat proiektu gaz esku hartien, eta itxura danez, bainjer gehiago emon gure dutxie, jasken urte luzietan apurbete alboratut etxi da ben Halo unibertsuari, osak, a ber, zelan datorren. Bai, eta Xboxekin jarraitzen dugu, ez, Lander? Bai, gitxigora beraz, eta gitxigora beraz. Playground egaz, bai, ze, bueno, jakin duzuen moduen, Forza Horizon Post, PlayStation Posterako iragarri ban Xboxek, eta azkenien, argitaratze dati ebe zehaztu dabe. Apiriaren 29 zen galeratuko dabez, mundu irekiko lasterketak PS5 kontsolan, eta ganera barretxasunek azator, ez? Aipatu gendun moduen alako Horizon Realms deitzen da eduki gehigarri edo eskuantzino bategaz estreneko da, PlayStation Postera alduko dau, baina baitxe Xboxera eta PC-era. Eta da gitxe gora bera, eurreko olako mundu desberrinek gehitzen ibiziren jokuen, baina horrek ero denpori egaz, epenboga bategaz kaleratzen bi esan. Horizon Realmsek ingo dauz nada, 12 mundu barri aurkeztu, horietako 11 jasagune dire, beste bat da guztiz barri ze, baina alako kirotxe desberdinek edauko da bez, askotan parke tematiko moduko, ez, kirotxiekaz, eta bertan, arronka desberdinek, lasterketa desberdinek jokatu halko dire. Orduen, azken fineen PlayStation Posterako ja, 800 bat auto, online funtzionalitate interesgarrizek, ez, crossplay segaz eta alako gauzakaz, badakigu danok oso joku hona dala, igual, simulazioa bilatzen da bienentzat, ez da proposena, Forza Horizon. Baina arkade, semi-arkade ez, lasterketa jokuen barruen onenetarikoa edo onen adala saleke, orduen, izan PlayStationeko jokalarizek kristo jokue irabazten dabe. Eta suposatzot, seguruenik, panik baton arduratuko da porta itxi ez, baina porta hau kalidade handiko dela izango dela, espero dugu. Bai, PlayStationeko jendea etortuko zaio jolas bat, ja hasierako puntutik jolas neko osoa eta neko ona zena, baina etorriko zaie prezio zerakoan, ez da pentsatzen izugarri garezi aterako dutenik. Eritxeko zera, hasierako eduki guzti hura mapa gehikotxea gehi, gainera eduki gehigarri gehiago. Así que, perfecto, ez dakit, bai, atera zenetik demora pasada, baina egon ziur gaur egun jolas honek bere maila mantentzen dula eta ez daukala ezer faltan botatzeko. Lander, galdea eragitean izuna, real zauetan esan duzu 12 mundu egongo diela, mundu horiek ordea ez dira izango mundu orokorra Mexikon oinarritzen den hori hainbeteko handiak, ez? Ez. Mundu dinogu, baina dire gehiago olako parke txiki modukoak, ikusten da batzutan nolako itxosoko girotxi edekila maketa moduk gauzaka sortut, eta hola, ez dire, nik uste dizela mapa orokorrien kokatzen dizen beste gune txiki batzuk modu. Vale. Eventuak... Hori da, bai, estadio modukoatan sartute olako zozer. Ez dakizan funtziriko da ben, Realmsen, ze 12 egongo dira aldi berien, baina hori ze azken nire lako kokaleku erdi txikizek, zirkuitu barrizek sortzeko balizo da beznak. Ondo, begira, PlayStationekoek jolaz edarra jasuko dute. Gainera laiztar, apirilean komentatu zu, zan duzu? Bizkiz bana? Hori da, apirilearen 29 zen, estreneko da Forza Horizon Post, PlayStation Postien. Eta egun batzuk harina, apirileako 25 jasoko dabe Xboxekoak eta PC-koak Horizon Realms egunerak eta hau. Oso ondo. Eta albiste txarrak ez? Baita ere? Bai, albiste benetan txarrak, Warner Bros. Gamesen aldetik itxiera batzun berriz jaso duguz. Hainbat estudio txiko dabez, Monolith Productions, Player First Games, eta Warner Bros. San Diego desegin dabez, egun batzuk. Zelan ez, adierazpenak betikoak izan dire, estudioak berregiteratu bier da bezala, hainbat biderrez ja ejecutiboan aldetik entzu dugun esaldize, adierazpenak orokorrien.
euren helburu ebentzat da frankizia gakoak indartzeko asmoa dekila, ez? Berregituratxe hau izango zen, Harry Potter, Mortal Kombat, DC-ko jokuek, eta Game of Thrones bezalako sagak indartzie. Esteko munduko zentsurik handizena, ze Monolith garatzen ibili izan jokue, oinartin garatzen ja urte batxutatik, Wonder Womanen bideo joku izan da, hau da, DC-ko bideo jokutako bat. Ordeo justo esatia ipatzi frankizio horrekin jartuko dozuzela, eta bidien, justo Wonder Womanen jokue jente pilo batek itxaroten bala, fulminetie, igual ez da erabakirik logikoena, ez? Baina hori ez zalantzari parik tamalgarrezena, Monolith bera iztie, zera segurunik bideojoko munduko enpresarik mitikonetarikoa. Mila behatzen da 94. urtetik hainbat bideojoku kaleratu da bez, Blood, No One Lives Forever sagie, Alien vs Predator 2 sortu bien eureka adibidez, Fear mitikoak, Condemned Criminal Origins, eta azkenak izan dizenak, Erastunen jaunan Shadow of Mordor eta Shadow of War, ez? Bikainek. Orduen hor, joku oso potentiek, estudizo oso potentie, egize da, garatzaile mitikoenak, langileri mitikoenak aldein biela, aspalditzik, ze ez txienisten euren proiektutan lan eitzen, eta, horre, lizkarrak egon dire. Baina, alan dabe, olako oso zerriztie, printzipioz, betiko frankizi, handizekonek komertzialak injartzen alde, tamalgarri zedala, besterik parik. Kanera hori, epatu dugunez, Wonder Womanen jokue bertan bera geratu da, 2021 iragarri biena. Eta bestalde, Player First Games da Multiversus, Smash Bros. Estiloko klonak kaleratzi zaharduratu zantaldie, kriston porrota izan Warnerrentzat, birritzen itxi dabe. Eta ganera, estudizio hau berez, 2019 zen osatu zen, baina igez erosi bien Warnerretik. Orduen, igez erosi eta urten ja fulmine, ez dakit, norabiderik barik dabizela moten dugu. Eta bukatzeko Warner Bros. San Diego, itxi daben 3. taldie, ez dakigu ze jokuten lanin ibitzan, baina berez ez da dukin beste jokurik aurretik, orduen hau lako beste egoea arraroa da. Ez dakigu ustire zemat langile kaleratuko da bezan, suposatzen dugu berregiturak eta horren barnien egongo dizela leku aldatze batzuk, baina kaleratze piloa bez, seguru baietz. Orduen, hori, albizte eta malgarrizek, Warnerrek ingerra galdu da bela moten deu, azken urtietan, hori izta, Eskuadron Suicidan Kill the Justice League, kaleratu dabe, Gotham Knights, Multiversus bera, azken Lego jokuek, Harry Potterren Quidditch Champions, Mortal Kombat 11, orokorrien arrakastak itxiko proiektuek, igual Hogwarts Legacy, hori izan leike ez, izan dela pelotaso bat, baina beste danak, Mortal Kombat 11 adibidez, nahiko injartu ez izan, baina denporigaz injer pilo galdu deu, eta gainerako danak ez da beukin inungo injerrik, orduen egize da Warnerrentzat be nahiko garai ilune datozela. Zontxarrez. Zan desuna ez, Harry Potterrenek igual funtzionatu zioten ala-ola, eta exitu mini bat izan zioten, baina beste gehienak ez dute oso ondo funtzionatu, eta azken finean hori ordainduin behar izaten da. Zoritxarrez. Eta seguru ikusko dule, Harry Potterren Hogwartsen joku barrize, laster, printzipioz horretan lanin dabiz, eta ja berez oinarri zekein edekiez, Hogwarts bera eta inguruek sortute dauz, orduen nahiko errez deki, joku barri betatateko, baina ia beste sagadanak, eta Monolithenak pentset, mini asko, ganera Gogetik, Gog plataformatik, hori inbien. Fier bera gaur egun PC-en jolasti apuru eta mezgaiztoa da, ez da ondo funtzionetan sistemara gehi barrezekaz, eta lakoakaz. Eta orduen, euren planan hartin egon zan, kaleratzi alako partxe bat, normalien Gogek joku sarrako betxeko adabakizek eta partxik argitaratzen dabez. Baina, esan bien, bitxo, Monolithe itxi dabe, orduen ja argitaratuko dugu, buelta bat emongo dutxagu, eta horren barritxasunek eskainiko dugu, Fier gaur egungo PC-etan jolastu alizeteko. Albiste txar batetik eta superproduzio erraldoietatik, komunitateko albiste on batera, ez, Lander? Hau espalditzik jarratzen dauen proiektu txube da, baina The Legend of Zelda Ocarina of Timeen, hainbat ROM-hack ikusi dugu azken urtietan, gerozetan jergeizago hartzen joan dire, baina seguruenik handizena Indigo proiektu da. Bere garatzaiek, ja temporatxu betaro YouTubeen toko katien, hainbat bidizo argitaratzen, erakusten ez, objektu barrizek, Ocarina of Timerako, gune barrizek, etxai barrizek, buruzagi barrizek,
Eta orokorrien, kriston itxuriek, kriston mai erakusten dabiz, euren aspakizun barrizekaz. Ez dela bapes errezaz, azkan finien, Nintendo 64ko joku bat eraldatzen dabiz, horrek dakarrentan agaz. Hau ez da PC-ko portara aldatxie, da, joku originala hartun, kartutxoa Roma, eta hori zebera eraldatzen ibiltzie. Baina, jamoten dugu beste jauzi bat emongo da bela, ze alako teaser barri bet erakutsi dabe, link nagusi bategaz, sartutako link bategaz, antzadanez, 27 urte igaro dira The Legend of Zelda Majora's Masken historizotik, eta ondino, linka hau ikusko dugu, bere aventuri bizitzen, nabi natzetik biliko da antzadanez. Eta, egiza teaserran bertan ez da belak usaskorik erakutsi, baina, egun batzuk berandu hau bai argitaratu bien beste bideo bat, kokaleku barri bat erakusten, da bertan da bizen etxai barrizekaz, objektuekaz eta holan. Eta egiz izan, kriston mai erakusten da biz momentuz, jente giza hartu da antzadanez proiektu aurrera luteko, aipatzen da bez, alako lelenzio deitzen dan garatzaile bat, testuratan, animazioan eta modelatzien aditu dela, berak sortu dauzela hainbat modelo barri, hainbat pertsonaia barri, eta horren inguruen, euren historizotxo bat sortzen da bezala, esan dugu moduen, Ocarina of Time hartunde, joku guztiz berri bat sortzeko. Antzeko proiektuak ikusi dugu, aipatu da moduen, The Missing Link edo Sands of Time, dire ezagunenak seguruenik. Baina horreko ondo dauzen arren, emoten dugu honegaz, Indigo honegaz, beste maila batera joateko asmoa dekiela. Zoritxarrez, ondino itxaron ebirko dugu, dino hiez seguruenik 2025ko bukaerarako argitaratuko da bela, baina, imagin daot, suposatzeot, tepora giza betxeroten bierko dugule. Baina, adi biliberko gara, YouTubera joan ezkero, bertan deko zue Indigo projekt katie, eta antzea argitaratzen da bezko usadanak, osake handeko zue ikusteko aukerie. Oso, no? Eta albistekin hor bukatzen dugu, eta analiziarik ekingo dugu, ze landarrek jolaz nahiko berezi eta interesgarri bat dakarkita. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Oingo honetan, barriro Humble Bundle baten aurkitu dudan altxortxu bet ekarriko datxu bet. Zez, lagunez Humble Bundleak hortarako balizu dabe. Askotan zoaz joku ezagunen edo komertzialan hanbile, eta gero beti deki sortartien beste bildumatan. Beste emat indie edo joku txikitzu hau, igual interesgarri zauek eta guzti dizela, ez? Edo bintzete jokatzeko modukoak. Dawnkeeper deitzen da, ekarri dudan joku hau. Igez saldu zan bilduma baten topenean, lehenengoz, eta egizera segiduen, esan abala, ostras, honek itxurona deko, Steamera hartuko naz ikusteko iaslako balorazina deko zen, orokorrein oso honak, eta esan hau gordengo da momentuz, baina bai ala bai jolastu behar da, ez. Bipin Pitz estudizioak 2022 argitaratu eban PC-erako, ez dugu beste plataformatan aurkituko, zoritxarrez. Baina, bere proposamena da aldi berien oso tipikoa, baina oso berezize bai. Espazioan ibiliko gara, askorik galdu barik, olako planeta batxun lurraspize ezagutuko dugu, partidako txien bat, eta gure helburu izango da lurraspizen barneratuz, mehatxe bat osatzen jutie, baliabide desberdinek biltzeko, eta partide bukatu aurretik, planetatik alde hitzeko. Orduen, esan leike alako biziraupen eta kudeaketa joku edala, batez behilkoaren haitzen hori da, gure pertsonaizegaz bidimentzinoko ikuspegi batetik, gara nahiko minimalistiek, gero komentiko dugune badozu egitxo hau, behilkoarena da egaz lurraspitzik, gure mina edo mehatxe hori osatxe joango gara, zulagailu egaz hormak zulatuz, kolpein jebesterik barik. Eta, bideon joango gara, lauki batzutan ikusko dugu gure mehatxien, baliabide dauzela. Irudire berez, burdine, ure eta kobaltoa. Eta horrekaz, horre biltzi izango da alburue, askotan misioa hori baino ez da izango. Eta horrek atara bierko duguz planetatik. Gauzi zer da, gure pertsonaizek, gure ingurunie, hobetzen eta eboluzionatzen joan geikela baliabide horrek erabilitze. Orduen adibidez, gure zulagailue indartu aldugu, edo egazgoaz jetpack bategaz, jetpack horren abiaduri ebe handitzu leike, baliabide garraitzerakoan berez pisu edekie, eta hainbat hartu ezkero, igual ezingo gara mobidu edo geldoa mobiduko gara, ingerro hori be aregatu leike, hori nolako gauzako betxo joan gara bestiek beste. Baina, garrantzitsuena da, eltzerakoan planeta bakoitzera,
olako kupula baten helduko gara. Kupula hori lurra salien geratuko da, eta estralurtar violento batzuen aurka enbierko dugu, ze kupula hori suntzitzen joango dire, alako oleada batzukaz, eta orduen kupula hori be hobetsi izango da baliabideen beste zereginetako edo helburutako bat. Kupula desberdinek egongo dire, roguelike kutsu horregaz, ze partida bakotxa zerotik hasiko dugu, eta bakotxien kupula desberdinak hautatuko dugu, pertsonaia mota desberdinek egongo dire, ez dauz asko, baina pare bat bai badauz. Eta horren arabera aldatzen joango da. Hainbat joko mota desberdintekoz, baina lehenengoa simpliena da erlikiak bilatziena. Berez proposatuko jakune da mehatzien dauela olako antzineko erlikia bat galdute, eta hori topetan ibili birko gara. Pista batzuk emongo dozkue, zeganera ate handi batzuk zabaldu birko dire, eta horrek bilatzen ibilko gara, beste baliabide danak batzen gabizen bitxartien. Kontu da bari, ez da azkenien aipatu dutena, erasoak egongo dire, estralurtarrenak, eta horren kontra itzeko adibili birko gara, egongo gara mehatzien bueltaka baliabide kartzen, batzuetan super galdute, beste batzuetan igual topeko dugu hor alako mina berezibet hainbat kontuaz, edo bestelako erlikia txikizago batzuk egon leikez hobekuntza desberdinekaz, esploretan gabezen bitxartien, eta hori dana biltzen, adibili berko gara, ze oleadak etorko direz, txarranak, olako zabalda batzuk, eta orduen ziztu bizi zen gora egon bierko gara defendatzeko. Defendatzerakoan lehenengo kupula mota bakarra egongo da, dekolalako laser izpi bat, orduen hasikeran geldo bilko gara, laserra puntetan, etxaizek hiltzen, eta bar. Baina, hori hobetzen joango gara, eta laserran abiaduri ebe aragotengo dugu, laserran ingerra, gero gure kupulientzako defentsa sistema batzuk eraiki aldugu, solako elektrizitate eta sistema batzuk, erasoak eraginkorrau, eraso gaitxik eraginkorrau babesteko. Baina beste kupula batzuk desblokita jungo gara bai partidatan aurrera ainala. Adibidez, nire asko guztiatena da Tesla kupulie, dekola olako elektrizitate bidez funtzionetan du. Eta olako zirkulu batzuk, zirkulu bat mugitute, orbe moduko batzuk jaurtiko duguz, eraso hitzeko, eta ganera orbe horrek eratungo dire, elektrizitate mineitzen dabe, erasotzen da bizen estralurtar horreri oztopatzeko edo geldiarazteko. Baina badauz baitze beste espata moduko kupula bat, olako mortero modukoa bai, ez? Arkuen disparetan dabezena tiroak, horre nahiko gauza berezitxo dauz, eta ganera hobekuntzakaz, are gauzak ezago ikusten duguz. Baina niretzako orokorren dizen da olako joku txikitsu bat, baina oso entretenegarze, batez be ordu batzutarako, ze, ez dugu ikusko bakarrik erlikian joko mota hori, gero gauza desberdinek desblokitan joango gara, eta bestelako joko mota batzuk aktibetan. Gremioan erronkina da bigarren joko motie desblokituko dune, eta hau da igual berezizena, ze olako misio desberdineri aurre eitzeko proposamena dakar, adibidez lehenengo guztio dela, ordu erdiko epemuga baten, ordu erdiko partida baten, 200 burdin material biltzie. Orduen, klaro, ibili gara, ez dugu erasorik, bakarrik bilko gara burdine biltzen, baina, klaro, burdine erabili behar dugu baitza gure pertsonaiza hobetzeko. Orduen alako oreka bat bilatu behar da, ez? Optimizen behar dugu gure pertsonaize, ordu erdiko epemugo horretan 200 burdin bildu alizeteko eta partida irabazteko. Bestelako gauza batzuk bai dauz, igual ordu erdizen ez haitxue erasotzen, baina azken erasoa ordu erdio osteko eraso hori erraldoie da eta denbora pila egon bierko gara eusten, orduen danalik eta keizen hobetu bierko dugu, batzutan besteri barik gure biltzie agintzen dozkue, edo bestelako objektu berezi batzuk erabiltzie. Ze objektuek bedauz, erlikia desberdinekaz, edo hobekuntza desberdinek bilatute mehatzietan, bestelako gauza batzuk desbloki aldire, adibidez, zulagailu automatiko bat, vertikalien dona bakarrik goitzik bera, baina, klaro, azkenin lana pilo arrez dutxuna, ze mehatzie bera jareagotzen doa, gero horreri beste hobekuntza batzuk aplike aldakiez, implementa aldakiez, adibidez, zulagailu vertikalak beste zulagailu horizontal batzuk eukitzi, eta hori mugitu alizeti gora eta bera, bakarrik joateko ez, mehatze hori zulatzen, edo adibidez olako onjo moduko batzuk baliabideek atatzen dauzena, erausten dauzenak, adibidez burdinen lauki batera botazkero hor dekozu denporatxu bet, eta burdin gisa bat atendoa, alako gusatxuek ez, edo animali estralurtar batzuk nun
eurek dabizen horizontalki mehatxe zulatzen, ez? Gauza desberdin dauz. Eta egiz izan, hausaskotasun horrek, partida bakoitzen ia zer topeko dozun, zer egon leiken probetan ibiltzie, gero, ia hori hobetzeko bezer dauen ikusten ibiltziek, ba, joku pila mote dutxo, Downkeeperreri, niri baina etxuet, ez da joku bet, ba, igual, 20 ordu sartzeko edo gehiago, baina bai denpora piloa moteko, eso, 10 ordu baino gehiago sartu dutxatez, holako joku txiki dizen da. Eta asko eskartzen da, ze aipatu dutxaten agaz batera, ba, bi joku mota, gero beste prestigio mota bat badeko, joku mota bat bai, ja onlinera bideratute, klasifikazio taulakaz, puntuazio taulakaz, eta, bueno, pike hori sortute. Baina, aparte, garatzaileek, bipinbitzekoak komunitatiri be ingerra motzen dabiz, indartzen dabiz, Steam Workshopagaz, modak sortzeko aukerakaz, orduen pertsonaizek, kupulak, armak, biomak eta bestelakoak implementetan dabiz. Ganera justo ingitzi, esango neke oin aste pare bat, komunitateaz batera alako kitaldi edo evento berezi baten dabe, ba, modik onenak sortzeko da saritzeko, orduen, badau horrez, hainbat gauzatxu, naiz eta 2022ko joku beti zen, ondino indartzen jarraitzu dabe. Eta badino etxuet, oso merke erosileke, baina joku pila moten dugu, benetan merezi daben obra txikitzu iruditzu date Downkeeper. Eta tamalgarrizia bakarrik PC-erako goti ez, betxe daut, kontsolatan oso ondo funtzioneko bala. Baina bestela, aukeri badeko zuen behintzet, oso merketo peleke, Humble Bundleatan eta alako beste bildumatan egoten da, orduen saiatu probetan, ze merezi dugu. Bai, bat, nik uste jolasa, nik ez nago iblita, baina orain dela denbora bastante ikusi nuen zuzenekon baten edo, eta neko polita irutu zitzedan. Egia da, mandoakin jolasteko neko ondo dagoela, nahi bintzat hori irutu zitzeidan. Bai. Gero esan dezuna, eraman garrietan ikuste interesante izango lukzatekela, Switch baterako, edo zuen kasuan Steam Decka daukazutela horrelako plataformetan nahiko ondo funtzionatu ahalko lukela. Eta jolasa nahiko interesgarria da, ez dakitena eta lander galdetzenen izuna da, esan duzu, pertsonaia ezaugarri ezberdineko eta daude, kupulak ere bai, baino mapa beti kanpoaldetik berdina da, esan dut, bakit mehatzeak bera iten dezuna hori aleatorioki sortuko diala mineralak alde baten da bestea. Kanpoaldea zerre aldatzen da edo beti da... Itxuraldetik, bakarrik, itxuraldetik. Osa, berez kanpoaldien ezin zara ibile bakarrik kupulara urtetan zara, baina kupulatik kanpo esoaz. Dauzena dalako bioma desberdinek eta bioma kotxien egoleke sekretu desberdinek. Bai, bueno, arerioak baino, arerioak uste beti izla bardinek, datozen estrela urtarrak, baina dauzena da bilatzeko objektu edo sekretu desberdinek, biomien arabera. Bale, ba ondo. Gero hori izaten aipatu da, bai badagoela beste pertsonaia mota bat, dekozu mehatzeko langile normala, ingeniariz edo ez lan deziotzien, doala zulagailu egaz, baina gero da bolako asti edo mago moduko pertsonaia bat, erabiltzen da bela energi kinetikoa zulatzeko, eta aldi berien baliabideek hartun eta jaurtitzeko. Zeolako burbuian moduko bat sortu zeike beragaz, eta zugaz dara zuz baliabideek, gara adibidez aldosun egin da jaurti, plop, imagine kupularantza, eta azikera baten, igual ez dago irango denpora asko, burbuia horrek, baina aldozu eukin amaiererako, ez dakizema segundoko burbuia bat, eta orduen, klaro, zuzabiz lanien mehatzien, eta aldosun egin da gorantza bota, jaurti, eta bera bakarrik doa, kupularaino, baliabide gordetako azken finien. Orduen horregaz jokatu zeinke, gerolako energia orbe batzu dekoz, jaurtitzen duzuz, eta bizena da errebotatzen, mehatzeko hormatan, eta apurtzen doaz. Orduen hori behoetzeko aukeri dekozu, geroz eta horbe gehiago ukitzeko, orduen zuzabizure gauzak etzen, da bitxarti den, horbe horre, eta apurtzen dabiz. Eta jokarretasune errazten dabe. Penida, beste pertsonaia mota bakarra dagoela, ingeniaretzetik aparte, alan dabe, pentset, modan bidez bai badabiz gehiago sortzen. Osak, ia gauza interesgarrizik ikusten goazen. Esan zu, komunitateai ireki diela lehioa pixat, ze puntutaraino komunitateak modak edo eduki gehigarria sor dezake? Ez dakiz puntutaraino, baina bai bada aipatzekoa Downkeeper godotegaz sortute dagoela. Hau da, kode irekiko garapen motoriek, azken urtitan injerpillo hartu dabena.
ez dut ikusi joku komertzial asko, godotegaz, eta, egiz da Dawnkeeper oso simpliala, interesgarri zen da igual, atal tekniko aldetik bere estetika minimalistie, da kolorik asla jokatzen da ben, eta da, ez? Baina jo, oso txukune iruditzi bat, kontuz hartun dezelako garapen motori da. Eta suposatzeot, modak sortzerakoan godot itxel dokumenteta onda, eta aukera pilo eskainitze, ez da belaukiko mugan dirik modak sortzeko. Ja. Ba, behira, jolas nahiko interesantea, landarrek harri diguna. Esan duen bezala, ez da jolas bat ordu izugarri sartzeko, baina bere ordutxoak emango izkitzu, entretenimentuakin, gainera estrategia ezberdinak eraman probatu alko izango dituzu. Zen ikuste partida baten desblokeatu daitekeen guztia desblokeatzea, ba ezinezkoa la kasi. Ez. Hortaz, ba hortik sortu dituzu alako buildak izan daitezkenak, eta horiekin probak egiten jun. Eta gero esan duna, batez bat zaizu asko molestatzen xaguak inda ez ibiltzea, baizik eta zeakin ibiltzea, mandoakin, ba jolas nahiko gomendagarria. Baina bai, eta 15 ordu untzen abil ikusten estimen, montzatez. Azkenien, Humble Bundle baten, euro baten truke, ez? Erosioten, guztire, baina joku ebera euro baten truke lortu dutela esan leike. Eta esusteko oso politzea, estimen untzen momentuen esango neke hori, ez da, balozinio positiboak, baina zehazki oso positiboak, ez? Ez dut ikusten joan eunekoa, baina nekoa dela ez, alako joku batentzat. Eta, aukera txubet, Kerspana bilen euren joku bakarra da, bipin bitzena, baina joku oso txukune sortu da bela esan behar da, Dawnkeeper honegaz. Bai, bere sinpletasun horretan oinarritzen da jolasaren indarra, eta nik uste egitea pentsatzen duena oso ondo ejekutatzen dula, eta jolas politi bat eskaintzen dula. Eta bat hori landarra izan bezala. Euro baten lortu beba ezakezute, guztiz gomendagarria. Eta gana bitxu, naz, konturatu oinartien, baina demoa deko estimen, osake, probetako aukeri da erosi barik. Ba, behira. Beti ez dara gomendatzen dugu demoa baldin bada probatzea, hobeto izaten baita dirua gastatu eta ero da mutzea baino, beraz. Ba, oso ondo, Lander, nik ezautzen un jolas hau, egia zan gogoarazi didazu, ze ez naukan, nola esango nuke ba. Ez nuen asko jarraitzen, nik segurazki ibili nintzen. Ikusi nuen garaian agian demoa early access moduan olako zerbait zegoen, ze orain irutzen zaite eduki gehiago ikustetela. Bai, kaleratu hostien joan dire gehitzen, alako doako eguneratzi ikaseta hainbat eduki gehiago sartu dutxi ez, eta hori beste goza bat eskertziko azgaratza jentzat, egiz izan. Eta, jolas txikia, polita, zerbait diferentea, ez zaitu gorritzen jolas zantzekorik badagon. Eta, oso ondo, analizi bat beti joko ezberdinak ekartze dituzu, kasi. Inkraiblea da, genero ezberdinak ikuste ditugu. Eta, jolas hau gomendagarria bat esan duten ezela. Espresio merko baten aurkitu ezakezute, eman aukeratxo bat, ze benetan zerbait ezberdina da, eta entretenigarria da. Igual, birjokarritasun handia ez dauka, ordu batzutatik aurrera ja errepikako horrein daiteke, baina ez du gauza handira hautatzen berak, eta egiten duena ondo egiten du, beraz. Bai, eta pike hori badeko, esan nire bidez, jolasti klasifikazio taulatan, dalik eta puntuazio altuna lortzen, igual horrek ez tozte horren bezala kartzen, baina seguro nahu jente pilari paietz. Osake, naiz eta roguelike egitura horrek jabadeko, errepiko kortasun maila hori, baina guztetan badatxun, beste jokalari batzuk azborrokan ibiltzi, aukeri diko zule bai, eta ordu bastante eskainiko dutxezela joku hori. Baize, interesgarra izango litzaten, ez dakit badaukan, ez daugarri hau, baina kooperatiboa jartzea, noizki, zeltasuna handituz mustroekin da. Esango nek ez tekola kooperatiborik, ondo osan ikusti mod bidez badan, ze... Funtzionatu zake. Bai, ganera, partida bakotzen hasi geran alduzu aukeratu mapien tamainua. Nikoloko horre mapa txikiz jolastu dut, zeia, emote dutxu
ordu erdirako kitxien, ez, partida bat, eta nik uste holantzen nahiko gustura behar izinaz, baina mapa handizek sortzeko aukera dikuzu, eta klaro, hori dana esploratzeko eta hortik mugitzeko eta ja denpori behar duzu. Eta igual 2 edo 3 edo 4 jokalarigaz beste, ez, ukututxu edo kutsu bat emon aldotxo jokuri. Eskerrik asko, Lander, ekartzatik analizi hau, joko interesgarria, eta ja uste iritsi gehala gaurko saioaren demoraz bentsat amaierara, zoritxarrez. Eta urrengo aste arte, pentsatzen eta albiste gehiago gongo diala, hau inoiz ez da amaitzen, eta aurrengoan analiziren bat gehiago kartzen dugun Landerra, beti izkertzen duguna. Eta Lander, eskerrik asko gaurkoatik, baita ere txatean egon zidaten noi, eta iruzkinak utzi dituzueten noi, eta baita ere etxetik entzuten gaitzez, etxetik edo bai erratitik, nahiz erratiatik zein podcastetatik entzuten gaitu zuen noi, eta besterik gabe, urrengo astera arte. Hori, urrengo astien gizogaz. Onde bili.